eta, bueno, San Cristobalen egin genio nolako omenaldi txiki bat, agur bat, baina egiz esan urri gelditu jakun, pentsa jakun zehozer geixa merezi zeuela. Eta hortik aparte, berak hainbeste arlo jo zituen, ikutu zituen eta danetan aritu zan, eta pintean egiten zeuen, akuarela pinteatzen zituen. Akuarela horrek bere etxean zeuden, eta pentsetan genduen, akuarelaren aitzakian zerbait zabalago egitea. Pandemia etorri zan, ez ginen ahaztu, baina hor utzi genduen, eta azkenian, bere aiztaren bidez, Rosiren bidez, bere semeak Ernestok akuarela horreik gure esku utzi zituen horrelako erakusketa bat egiteko eta bere amaren eta Rosin aizparen omenean ekitalditxo bat egiteko.